Kaixo, jarraian inekuazio arrazionalak landuko ditugu. Zeintzuk dira inekuazio arrazionalak? Px zatiko x handiago 0 erakoak. Handiago 0, handiago berdin 0, txikiago 0, edo txikiago berdin 0 adierazita daudenak ere arrazionalak dira. Px eta qx polinomioak dira. Adibide bat daukagu hemen. Inekuazio arrazional hau ez dago prest. Orduan, lehenengo urratsa hori izango da, inekuazioa prestatzea. Horretarako, parentesiak kenduko ditugu, ez dago parentesirik, izendatzaile komun aterako dugu, dana atal batera pasatu eta simplifikatuko dugu. Hasteko, bi ataletan izendatzaile komuna egin behar dugu. X karratuken bederatzi faktorizatuta x gehi iru bider x ken iru da, eta bigarren atalean x gehi iru daukago izendatzaile bezala. Beraz, izendatzaile komuna x ken iru bider x gehi iru izango da. Bai lehenengo atalean, bai bigarren atalean. Ondoren, zenbakitzaileak aldatuko ditugu. Hau ez da aldatu behar, eta bigarren atalean bai. X karratuken bederatzi jarriko genuke hemen, eta bi geneukala bi hori bidarkatuta x ken iruaz. Izendatzaileak ezin dira ezabatu. Zergatik? X aldatzerakoan inekuazioaren zeinuan eragina dutelako. Jarrai dezagun, dana atal batera pasatuko dugu. Zeinetara, x karratu daukagu hemen goian, positiboa bezala, beraz, hobe eskuma aldera pasatzea. Ezkerraldean 0 utziko dugu, eta aurrera. 0, handiago, x karratu. Ken behatzi geneukan, ken minus honek eragina dauka espresio osoan, bx gehi 6. Eta ezkerraldean geneukan eskumara pasatuta, minus bat gehi bx. Geratzen zaigu. Ez dugu izendatzailea ahaztu behar, noski. Dana, zati x ken iru, bider x gehi iru. Simplifikatuta, 0 handiago, x karratu, x gaia desagertzen da, eta gai askea minus bederatzi gehi 6 ken bat minus lau. Izendatzailea x ken iru, x gehi iru. Pres. Hurrengo urratsa, ebaz ditzagun px berdin 0 eta qx berdin 0 ekuazioak. Gure adibidean, hau izango zen. X karratu ken lau berdin 0 eta x ken iru bider x gehi iru berdin 0 ekuazioak ebaztea. Lehenengo ekuazioaren soluzioak bidira minus bi eta bi, eta bigarrenaren soluzioak hauek dira iru eta minus iru. Jarraian, espresionen zeinu aztertzera pasatuko gara. Hirugarren urratsa. Soluzio guzti horiek lortu ditugunak zuzenaren gainean kokatuko ditugu, eta px zati qxen zeinua geratu diren tarteetan aztertuko dugu. Horrela aztertuta, soluzio multzoa ze zenbakik osatzen duten jakingo dugu. Gure adibidean. Esan bezala, lau soluzio genituen eta zuzenaren gainean kokatuko ditugu.
0 referentzi puntua, unitatea, 2 zenbakia, esanguratsua, 3 zenbakia, esanguratsua ere bai, 4, 5, eta bar. Balio negatiboak, -1, -2, balio esanguratsua, -3 ere esanguratsua da, -4, -5. Ikusten dugunez, zuzena hainbat artetan geratu da sakabanatuta. -infinitotik -3 arte, -3 eta -2 bitartean, -2tik 2 arte, 2tik 3 eta 3tik aurrera. Gogoratu geneukan inekuazio arrazionalean ze faktorek agertzen diren. X-ken 2, X-gehi 2, X-ken 3 eta X-gehi 3. Zeinuak aztertzeko taula bat osatuko dugu. Hemen daukagu taula. Bertan agertzen dira espresioaren faktore guztiak, gehi espresioa bera. Orduan, faktore bakoitzaren zeinua tarte bakoitzan ondorengoa da. X-ken 2 tarte honetan, balio hauek ematen baditugu -4, -5, negatibateako da. Beste honetan, -2,5 jarrita, negatibo ere bai. Honetan, 0 jarrita, negatibo ateratzen da. 2 eta 3 arteko balioak eman da, 2,5 esate baterako, positibatako da. Eta 3tik aurrera ere positibo. X gehi 2-ren kasuan, negatibo, negatibo, positibo, positibo eta positibo. Ateako da. X-ken 3, -4, -5 jarrita, negatibo, -2,5 jarrita, negatibo, 0 jarrita, negatibo, 2,5 jarrita ere negatibo, eta 3tik aurrera ja emaitza positiboak emango ditu. X-gehi 3, balio negatibo atako da hemen, -2,5 jarrita, positibo ateratzen hasiko da. Tarte honetan ere positibo, positibo eta positibo. Horrela, tartez tarte faktore bakoitzaren zeina aztertuko dugu. Tarte berdinetan, berez, biderkaketa zati beste biderkaketaren zeinua zein izango da? Minus, bider minus, zati minus, bider minus, plus zati plus da, emaitza, plus. Minus, bider minus, zati minus, bider plus, plus zati minus da, emaitza, minus. Hurrengo tartean, minus bider plus, minus zati minus bider plus, minus, emaitza, plus. Plus zati plus, plus bider plus, plus, zati minus bider plus, minus, plus zati minus, minus. Plus bider plus, plus, zati plus bider plus, plus, emaitza, plus. Beraz, zeintzu ziren inekuazio honen soluzioak, emaitza negatibo ematen dutenak. Hau da, multxontakoak eta multxontakoak. Beraz, soluzio multzoa, poliki aztertuko dugu. -3tik -2raino, momentuz ez dugu jarriko ez parenteserik, ez kortxeterik, bildu 2tik 3ra. Parentesiak ala kortxetea jarri behar ditugu. -3 zenbakia badago soluzioen artean, -3 hemen jarrita, izendatzela 0 egiten da. Berez ezin da zatiketa egin, orduan ez dauka seinorik. Orduan kanpoan geratuko da. -3 kanpoan. -2 aldiz, -2 baliorako zenbakitzailea da 0 egiten dena, 0 zati espresio bat, 0 da, hala ere
txikiago 0 direnak dira balio dutenak, orduan minus bi ere ez da sartuko. Parentesia jarriko dugu. Arrazoi berberagatik, bi ere ez da sartuko, eta izendatzailea 0 egiten denez, zatiketa ezin da egin, eta ez da sartuko. Soluzio multzoa tarte bezala adierazita, hauxe da. Eta horrela eman diogu amaiera ariketa honi. Inekuazio errez bat proposatzen dizute ebaz dezazun. Inekuazio arrazionala da. Egin orain.